Europako batasunaren goiburua da anistasunean batuta, eta urteak daramatzagu gure eskura ditugun tresna guztiekin lan egiten, kontzeptu horrek barnean arditzan Europako kultura eta nazionalitate guztiak. Europako giza eskubidei buruz egiten diren txostenak beteta daude estaturik ez duten hizkuntza, kultura eta komunitateek sufritzen duten diskriminazioaz hitz egiten diguten kontakizunekin. Europako hainbat estatuk bere barruan daukaten anistasuna ukatzen dute eta erreprimitu egiten dute. Ez dute onartzen, ez aitortzen, ez da errespetatzen ere bere barruan daukaten identitateak. Mesede eskasa egiten diote proiektu europarri. Arazo hau konpontzeko ezinbesteko da funtsezko eskubidea delakon. Horregatik da ona proiektu europarra finkatzeko. Batasuna delakon, anistasuna, zuzenbide estatuaren errespetua eta kohesio soziala. Batasuneko erakundeek jakin badakite zuzen gabiltzala. Arrazoia dugula eta orain behar dugun urratsa eman behar dute. Legeak egin behar dituzte, kultura eta komunitate gutxituak garen aldetik daukagun eskubideak babesteko. Eta hori lortzeak eskatzen digu zerbait egitea eta egiten jarraitzea. Horregatik babestu dugu Minority Safe Pack, Europako herri ekimena. Eta horregatik eskatzen dizuegu ekimen hau babestea berriz ere. Batzordari eskan diezagun erregio nazionalak babes ditzala eta behar besteko legeak onar ditzala. Erregioen berdintasunean eta erregioetako kulturen iraunkartasunean aurrera egiteko. Zure ekarpena funtsezkoa da. Oso gutxi falta da berriro ere Bruselara eraman dezagun elkartuta oso indartsua den anistasunaren ahotsa. 50 milioitik gora pertsona gara Europako nazio tradizional horietako hiritarrak. Batasunean hiru herrialde baino ez daude kopuru hori gainditzen dutenak: Alemania, Frantzia eta Italia.